Euskal Mendia Lider programaren lehen edizioaren baitan 135 proiektu sortu dituzte iparraldean. Lehen bilana egiteko elkartu dira Baigorrin eta ekimenaren harira 2026 urte bitarteko mendi politika berria ere aipagai izan dute. Honek besteak beste mendian koabitazioa izango du helburu. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan Euskal Mendia Lider programa aipatzeaz gain, Miarritzen, Karrikako eta Hondartzetako jazarpenaren kontra martxan jarri duten aplikazio bat aurkeztuko dizuegu. Eta nola ez, ostirala izan da, asteburuari begira ere jarriko gara. Ongi etorri iparraldearen orenera! Euskal Mendia Lider programaren lehen edizioaren bilena egin dute berriki Baigorrin. 2014-2022 urteetan 135 proiektu guztira mendi erakargarri eta bizia mantentzeko xedez. Zoragarrizko dinamikoa da. Ikuste duzu bezala, eozein proiektu, ahunt altrebesak, batio eskuinetik eta bertzia eskerretik eta erdian, izan dadin gizarte zibilitik atatzen dien proiektu atie eta interesgarria de. Garatu diren proiektuen artean, janari saltegi ikularia, fabablea, trailestazio baten sortzea Baigorriko Aranean, apeztegia Barduxerrian, edurren aldartzen plataformaren sortzea Mendiben, sasoilari zuzendutako biztoki garraiagarria eta hartzain soldata dunentzako enplegu poltsa baten sortzea besteak beste. Eta 2023-2026 urteetarako, mendi politika berria jarriko du martxan elkargoak beste erakundeekin batera dinamikari eusteko. Akitania berria eremu zabala hortan, kasik eremu kritiko hortan, lurraldea nun gehienik proiektu ateratzen den, da Ipar Euskal Herria. Hemen harrigarrizko dinamika bada. Eta hori nabaritzen da ere Euskal Mendia Lider programa hortan. Aurten gainera proiektu berria garatzeko deia ere eginen da, mendi biziak eta emazteak izeneko proiektuak hain justu. Mendiaren inguruko erronka nagusiak koabitazioa dela nabarmendu dute herriko etxe guztiekin batera egindako topaketan. Mendiguniak errikista gaitza du. Ez da antzibiak mendioi zerbaitek kontzen duela den bezala. Eta laborariak eta hazkuntza mailak iten du, atxikitzen du, oin eder. Eta hoi berdi kontutan hartu eta oaiko erronkak edo errenkurak hoi izenye. Nola, aziendekin ez da errenkura hondi, jendeekin nie beti errenkurak. Mendi gune horren erabiltzele lehenak ziren hartzainak eta laborariak, gaur egun ez da gehiago ala. Hori konstatazio argia da, badira mendiaren beste erabiltzaile batzu, eta erabiltzaile horiek nahi dute ere bilakatu erabakitzaile. Beraz, hori behar dugu kudeatu. Elkar bizitza hori nola eraman gune berezi hortan. Eta hori egazko eta funtsezko problematika bat da. Izan ere, mendiak geroz eta erakargarritasun handiagoa duela azpimarratu dute, eta errespetua eta elkarlana ezinbestekoak izanen dira mendi politika arrakastatsua lortzeko bidean. Karrikako eta Hondartzetako jazarpenaren kontra borrokatu nahi du Biarritzeko hiriak, eta horretarako Umai aplikazioarekin lankidetza bat abiatu du. Joan etorriak segurtatzeko balio duen aplikazioa erabiltzen duen iparraldeko lehen hiria da. Aplikazioaren sortzaileak azaltzen duenez, 3 funtzio ditu aplikazioak. Alde batetik, erabiltzailearen lokalizazioa partekatu, aukeratutako kontaktuekin, ziurrak izango diren lekuak ezagutu eta segurtasun eskasia edo erasuak gertatu diren lekuak seinalatu. On a été victime d'un harcèlement, d'une agression sexuelle et des violences conjugales. Biarritzen 21 toki daude safe place bezala identifikatuak. Ostatuak, dendak eta baita mediateka ere. Guk adibidez mediatekan izan dugu identifikatu leku sigur bezala. Eta beraz, langile batzuk formakuntza bat segitu dute. Horrek eran nahi du, adibidez mediatekaren ordutegiak dira, baina norbait senditzen bada segur edo erasotua edola, naturalki dozen gizazen ustez etortzen da honat, zenta hemen kukutzen alda, jartzen alda, liburu bat hartu, lasaitu, eta gertatu izan da, eta adibidez pertsona bat segitzen bali madu edo, normalki pertsona hori joanen da, eta beraz sendituko da lasaitua, eta hola. Biarritzeko ikastetxeetan sentsibilizazio kanpainak antolatzeaz gain, hiriko 50 langilek formakuntza bat jaso dute biktimei laguntza nola eskaini jakiteko. Urrats bat gehiago, adibidez identifikatuak bali magira, behar bada
pertsona erasotuiek edo gaizkisen ditzen diren horiek gure gana etorriko dira, eganez badut arazo bat, laguntzan gaitu nauzue eta hor, biztan dena baietz. Baina biztan dena baietz hori ez da improvisatzen. Eta orduan hor guk segitu dugu formakuntza bat. Ez da bat ere berdin formakuntzatik, adibidez, lehen gauza erraitea nik sinesten zaitut, bat, eta bi ongi da, etorri zira eta razioen izan duzu, eta ni zurekin naiz, hala? Baina ez duzu behartzen mintzatzerat, ez duzu epaitzen, entzuten duzu mintzatu nahi badu, ez bari madu nahi mintzatu ez da ezer gertatzen. Formakuntza hori jaso izena aberasgarria izan dela nabarmendu du langileak. Hori egin dugu eta beti, ne ustez, formatu bezala, beste langileekin eta mintzatu izanak, eta beti maiten ditu lekukotasun berriak, beti gaia, mai gainan ezartzen delarik, beti zerbait ateratzen da, eta berantago ere berriza ipatuko da, solasak ere garatuko dira horren arabera, ze gu ere agente bezala bera izaitean gira lekuko. Aplikazioarekin bat egiten duen 8. hiria da Biarritz. Aplikazioa sortu denez geroztik duela 4 urte, 60.000 bat deskarga izan ditu eta 30.000 erabiltzaile aktibo daude. Ikusentzuleok esan bezala ostirala da eta asteburuari begira jarriko gara hainbat plan proposatzeko. Eta lehenengo planak Arrosara eramango gaitu. Hain zuzen, azken hilabete hauetan lan handia egin ondoren Arrosako herritarrek haien kabalkada aurkeztuko dute. Orotara 150 pertsonak parte hartu dute 100 urtez deituriko ikusgarrian. Bihar iragaren den lehen emanaldiaren sarrera guztiak agortu dira. Beraz kabalkada berriz ikusi nahiko duen horrek uztailaren 9 arte itxoin beharko du. Bestalde bihar ere iparraldeko hainbat talderen kontzertuak antolatu dituzte Uztaritzeko gaztetxean 9-etatik aintzina. Hain zuzen, Zta, Ahozakil Connection eta DJ Jota 303 holtzara igoko dira. Musikarekin jarraituz, Makonak taldeak ere kontzertu bat eskiniko du Mugerren bihar. Makonak folk rock musika jorratzen duen taldea 2011an sortu zen Lekeition. Ibilbidea hasi zuenetik 4 disko kaleratu dituzte taldea osatzen duten musikariek. Ikusentzuleok Makonak taldeak senperen eskaini zuen kontzertuaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Gu igandean itzuliko gara astekariarekin. Bitartean, izan ongi! Sería